Urriaren 25ean inauguratu zuen Gernika Lumoko Udalak Urbietako pasabidea. Azpiegitura berriak trenbidearen gainetik lotzen ditu Urbietako kirolgunea eta Santa Anako aparkalekua. Aurrerantzean, Idigatik aurrera desgaitasuna duten pertsonak eta baimendutako autoak bakarrik joan ahal izango dira. Larun batean eguerdiko 12 inauguratu zuten trenbidearen gainetik Urbietako kirolgunea eta Santa Anako aparkalekua lotzen dituen oinezkoentzako pasabide berria. Eta ekitaldian, Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkatea eta erakunden eta kirol taldeen ordezkariak izan ziren. Proiektua irtenbide egokia da herriko kirolarientzat eta kirol taldeetako jarraitzaileentzat aparkatzeko arazoak konpontzen dituelako. Pasabidearen egitura zurezkoa da, goiko plataforma 3 metro da zabalean eta 26 metro luzean, eta trenbidearen alde bakoitzean eskailerak daude, 30 metroko eskailera tartea alde batean eta 27 metrokoa bestean. Trenbidearen gainean 5,27 metroko altuera hartzen du, eta zubiak berak dituen argiez gain, kirol esparru barruan jarritako argidorre batek ere argiztatzen du ingurua. Egitura padurako lurren gainean altzatzen direnez, zimenduak jartzea lan korapilatsua izan dela adierazi du Jose Mari Gorroño alkateak. Lurpeko haitzean mikropiloteak ainguratu dituzte eta goian hormigoizko txapela eta burdinezko plakak ipini dituzte. Beraien gainetan bermatzen baita pasabidea. Arazoak, zeintzuk izen dien hemen Urbietan etorteko dano dakiguz. Alde batetik, kotxek sartzen, urtetan, jentie, kotxe hartien, da gero beste aldetik, sari apurtu zuloaken, da trenbideen ganetik, inoz ez da pasetan ezer, paseo arte ez da. Osea, hau pasabide da, hau pasarela biharrezkoa izen da, hemen dau, pasetako kotxiek debekatuengo da, autorizita egongo dire batzuk, ni bezadot dano giroazten dule, honegaz, da nire kaldera bat itzen duztan lehenko baten, Andrasko batek, esan duztan, beran etxe etorten dela fugula augusten, da hoin zelan etorko dan. Esan duztan, lehen baino hobeto, arazoa badekoz, zeu geran guzu kotxien. Bai, zuke arazoa badekoz, eukuzu informe bat medikuena, zenan izin deuen joan oinez, da zeu ekarko duzu. Ez oingo moduen, arazoa benetakoak mutxe dauz. Osea, honetara instalazioatara, etorlei arazo barik lehen baino arazo gitxi haugaz. Tan angustu haitxie ez da erreza. Alegin egingo dugu. Pasabidea inauguratu eta gero debekatuta dago Idigatik aurrera ibilgailuz joatea. Desgaitasuna duten pertsonak, larrialdietako zerbitzuak eta baimendutako autoak bakarrik igaro ahal izango dira. Horrela gidariek antxe bertan edo Santa Anako aparkalekuan, 430 aparkaleko izanik, han utziko dute beraien autoa aparkatuta eta oinez joango dira inauguratu berri den pasabidetik kirolgunera.